Ninari gutun bat idatzi nahi diot. Atzo, amari kuaderno bat eta boligrafo bat eskatu nizkion. Zertarako esan gabe eta berak irribarre konplizeaz, ea nire abentura kontatzeko zen galdetu zidan. Zeren ospitale honetan banago ere, Nina eta bioi gertatu zitzaiguna ikaragarri emozionantea irutzen bazaitzaioen nire amari. Idatzi zehatz mehatz Mikelen tabernan gertatu zen guztia, esan zidan irrikaz. Gero asko gozatuko duzu abentura horiek irakurtzean. Eta nik ezetz, gertatua kontatzen oso zaila baita, nola jakin ahal izan nuen Nina arriskoan zegoela eta hori dena. Nire almen bereiziez hitz egin beharko nuke eta horretan ez du inork sinesten, ez da amak ere, eta horretarako hobe da ezer ez esatea. Balentria derra zuena, egunkarian ere agertu zarete. Aitari ere poz handia eman dio, bere semea abentura baten protagonista izateak. Izan ere, abentura zale amorratuen semea naiz, eta horrek asko markatu du nire bizitza. Ninari errena izateak markatu dion bezalaxe. Gu antiabenturekroak gaitu Nina, esan nion batean. Berak irribarrez, baietz, esan zidan. Aur antiabenturekroak klub bat osatu beharko genukeela. Baina ez dut honetaz idazteko betarik. Laster atea zabalduko da eta margak afaria ekarriko dit. Marga Arratzaldeko erizaina da, Jone berriz goizekoa, eta oso ezberdinak dira. Margak txori baten antza du, salto txikiz ibiltzen da, berritxu, simpatikoa. Jonek ordea, ostruka baten aurpegi du, tente-tente ibiltzen da, eta gutxi eta mantzo-mantzo hitz egiten du, baina xakean jokatzen daki.